Bai, arratsalde on denoi, eta mila esker gaur antolatu dugun saiora gerturatzeagatik. Ez dira 10 jardunaldiak, baina nik uste hemen ditugun hizlariak jardunaldi horietan egoteko adinako maila ere badutela. Oria ibaiaren inguruan hitz egingo dugu gaur, eta aitzakia hartu dugu, orain dela urte terdi, 2023ko otsailean, askontzako sorpresa izan zen zubi berria bota behar zala, eta ekaina hortan bertan obrak hasiko zirela. Herrian nik uste inpaktu handia izan zuen berriak, eta udaletik ura agentziari eskatu ditzaion gutxienez zubia berrikusteko eta beste estruktura mota bat aztertzeko. Urte honetan gu lanean aritu gea, urarekin harremanetan, gure aldetik ere hainbat adituekin izan gara, eta orain dela hilabete batzuk esan genuen bezala ondorio argia da. Zubi berria ordezkatu behar da. Egun guzti hauetan eta hilabete hauetan uste oker asko zabaldu direla esango nuke, eta horregatik gonbidatu ditugu adituak alor desberdinetan gauza guzti horiei buruz hitz egiteko, eta nolabait akademiak dioena denok ezagutu dezagun. Orduan besterik gabe, Edurne Ayuso gidatuko du saioa, eta berak egingo dizue hizlarien eta adituen sarrera. Eskerrik asko.